zeikurrin eder, azkena izaitu tasian, amargaste... Goizeko 9:20 aipatzen genuen, garai apur bat nasiak behar ditugula, beraz gaurkoan lasaitasun eske, kultur kontuak aipatuko ditugu. Oian Azkue, egunon? Egunon. Ekainaren 21 izango dugu musikaren Europako egunean Donostiako Victoria Eugenia Antzokiak ekitaldi berezia hartuko du bere baitan. Halaxe da, azken 12 urte hauetan egin den gixan Donostia Kulturaren 2025ko adarrasaria emateko ekitaldia izango da egun horretan, eta 12. alde hau ibilbide luzeko musikari batek jasoko du, bere piano eta ahots sarkorraz ia 6 hamarkadaz Euskal Herriaren luze zabalean euskal poeten hitzak eta bertso zaharrak dotoreziaz auspotuz egin duen lan esker gaurren seinale, Peli. Eta gaur gurekin dugu naiz irratian bertan Antxon Balberde, egunon? Egunon bai. Eta zorionak. Eskerrik asko. Bueno, jakin dugu, nola jakintzen nuen, adarra saria jaso zenuela? Bueno, lehenbizi Donostiko Kulturakoek pentsatu zuten hobez zela nerekin harremenetan jarri jakiteko onartuko nuen edo ez hankarik ezartzeko. Eta, bueno, esan nien baiez, pozik hartuko nuen, eta gero alako handikan egun batzutara, anunziatu zuten inbertutora prensaurrekoa joan zen azteko larun batean, ezagitzeuguna zen. Hortan, eta jazta, hori da. Horrela jakin nuen. Ia 6 hamarkada euskal musika gintzan, 27 urterekin, estrenatu zinen kantuan, zuk esana da hoi baino beranduago, behar bada, berandu xamarrote zen, baina hartuz geroztik itxasolako olatuak bezala ezta, batzutan sarriago, bestetan tarte zabalagoz, baina zure arrasta utziz joan zara urte hauetan guztiaetan, Antxon. Bai, horrela da, ni musika beti izan dut nire barruan eta baitan. 6 urtekin hasi nintzen piano ikasten. Baina kantatzeko asmorik ez nuen sekulan sentitu, ez nuen intentziorik. Eta nire aitak bultzatu ninduen lehenbiziko gauza bat, berak eman behar zuen hitzaldi bateko ilustrazioak grabatuta emateko, eta orduan hasi nintzen pixkat gitarrakin eta bar. Eta gero, lehenbiziko zera, 45 revoluzioko disko txikia itako bat egin nuen, eta ordutik aurrera hasi ziren deiak eta ara eta onera eta leku guztietara joateko kantatzera. Ondo esan duzun bezala, 27 urterekin urrats ofizial hori esango dugu, baina musikarekiko zaletasunak hasi jaiotzetik datorkizun musika eta artearekiko, aita ere aipatu duzu, etxetik datorkizulako, hau guztia, etxean bertan bizi izan duzuelako giro hori, ezta? Bai, gure familia hortan berezia da. Aita zanak pintatzen zuen, pintatu, idatzi, gero bersolaritzako aditua zen, eta ara, nire aitaren oso kuriosoa da, bera errenteri gara izanik, ez zekien euskeraz. Kuriosoa da, bere garaiko errenterian euskeraz ez jakitiak zaila iruditzen zaigu. Baina 50 bat urtekin erabakizun ikasi bertzola eta ikasizun, eta azkanian lortuzun baita euskaltzandeko kide izatea. Eta nik uste horrek merito handia zuela. Bilizan, Elbiria Zipitriakin zera ikasketa era modu klandestino hortan egiten. Aitaren ofizioak ere laguntzen zuen gero, kultur giro horretan murgiltzen ere etxea, ez? Zuek grafikas Balberde inprimategia zenuten, aitak urera maten zuen, eta ohikoa zen garaiko artistak eta bertatik pasatzea. Bai, handikan pasatu dira, artista grafiko, hemengo artista grafiko gehienak. Oteiza eta Txillida eta Basterretxea eta oidanak handikan pasiak dira eta nire aitaren lagunak ziren. Eta bai, ambiente hori beti bazegoen nire familian. Elkarrezketa ederrak, ez da? Bai. Oteiza eta aitaren arteko elkarrezketak esate batera gogoan dituzu? Bai. Ara, ez dakiz urte izan gozan, baina udara batez, Oteiza, Irunen bizizelarik, joaten zen egunero gure txera oihartzunera, nire aiterakin ez dakiz ere egitera, bilekan aritzen eskultura txikiak egiten, eta ez nuen zuzenean entzune, baina imaginatzen ditut haien arteko zera, elkarrezketak, izketaldiak eta izugarriak izango ziren, bai. Ez, Oteiza aipatzen dizut, eta aita aipatzen dizut, ze zure
lehenengo disko hartan, halako harreman bat ikus daiteke, ez? Bai. Badagoelako aitaren poema bat ere, utxeri da. Bai, Euskara ere aipatu duzu, euskarari ere referentzia egiten dio, euskalduntasunari. Bai. Bueno, nire aita izan zen, nik uste lehenbiziko atrebitu zena Otaizari aurre egiten, eta izan asaratu berakin. Behar badazai izango zen ura ere, nork aurre egingo batzutan, bila ere aritzen gara. Bai, Otaizak doai asko zituen eta beste doi horren artean, ondo hitz egitekoa eta bere gauzak espresatzen maixua zen. Bueno, inprimategi horrek besteak beste, baita ere gerturatu zintuen musikara nola baita esatera, edo musikako ibilbidenetan oso esanguratxo izan den beste pertsona baten gana ere, Xabier Leteren gana ere, ez? Okerrez palima naiz, bai bera eta baita Lourdes Iriondo ere, zuenera etorri zirelako, zeruko argiako azalen baterako argazkiak egitera, edo hor bada historio bat, ez da? Bai, historio txiki bat bada, bai. Zeruko argiak atera bertzuen egutegi bat, hemengo personajen fotografiakin eta bar. Eta orduan, nire aitari eskatu zioten egin zezala foto bat, bate edo, nik usain Lourdes aipatzen zuten orduan Xabier baino gehiago. Eta orduan bile jontziran gure etxera, eta haikin hartu, lehenbiziko aldia, haikin Xabier egin ez, lehenbiziko ez zeutzen, baina kantatzeko kontutan eta haikin hitz egiteko ua izan zen ere lehenbiziko aukera. Kantuan hasi zinen hartan, garaiaietan oso ohikoa zen, ez? Gitarra eskutan musikariak eta ikustea. Lehenen urratxako okerrez banaiz zero horrek ere gitarrarekin eman zen ditu, baina gero eman zenuen pianorako jauzi hori. Urratx asko, denbora asko zibili nintzen gitarrakin. Hasieratik, ez dakiz urte arte, Xabierre eta Bilo ikorretxo zitzaigun alakabatian zeratik, ez genuen pianoa erabiltzen. Eta etzan edo zer gauza piano erabiltzen orduko jaialditan, pianoa normalean etzen seguralizaten, etzen seguralizaten piano dekoloitako bat. Edo nundikan ateratako piano zar bat jartzen ziguten beti kantatzeko, eta askotan ere geronek eramaten genuen, bengoatik hartu pianoa kotxian sartu, remolke batian, eta juten ginean geronek pianoak, atera pianoa, igo ez dakit nora, eta izugarri izaten zen. Bai, gaur egun ohituta gaude, baina garai hartara joan, eta alako jaialdi, frontoietan, eta egiten ziren jaialdietan, piano baten presentzia bera ere, argazki indartsua zen. Ni konkretu goatzen naiz batekin. Bermeon genuen kantaldia, Bermeon. Eta kantaldia zen gabeko 10 edo gutxi gora bera. Zera, dantza hasten zen egun hartan eguardi aldera. Kotxea hartu. Jun garaje batera, bengoak zuen garaje batera jun, remolkia jarri. Dendara jun, pianoa denun artean remolkian sartu, eta autopista hartu, eta Bermeo aldera. Ordurako denbora asko pasia zen, eta esfortzoz hasia ginen nekatzen gero. Bermeo arainatu, goatzen nahi zango frontoian zen, igo bertian ez dakiz zenbat eskalera eskerrak, hango jendea zutzuta oso simpateko izan zirela, eta lagundu ziguten asko, gehien bat haiek egin zuten. Bueno, gero kantaldia. Kantaldiak asko nekatzen du, esfortza ondila izaten da. Gero, al revés. Kontrako bidea. Kontrako bidea. Piano hartu, eraman remolkeakin etorri honeak, garaje eraman ez da gizete dugu. Eta goizeko 3:00 oinetakoak eskuan hartu, soinurik ez egiteko, eta itxian sartu, emaztia eta horrak esnatu gabe, lerra raio eginda. Eta guztiz ere, horrek guztiak konpentsazio bat bazuen. Gustora ibiltzen ginen, ni behintzat oso gustora. Gero, esan izan du, niri kantagintzat gauza asko eman dizkit. Hoien artean, jendia zehautzea eta letekin ibiltzea eta hori zoragarria zen. Zoragarria. Lete izan da, bide lagun garrantzitsu bat, zure musika ibilbidean. Gehien bat bera izan du da. Elkar osatzen zenutela, esan izan duzu. Bai, bera, holtzan, bestelare bai, holtzatik aparte, baina holtzan, bera arduratzen zandan, eta nik egin nion beti lagundu, eta musika kontutan ni, eta bera, beste kontu guztietan bera. Baina Xabirekin hasi baino lehen hori, ibilian nintzen urte batzutan, Euskarbiko jendiakin,
Horrendik asko maite ditut, eta ikusten gera, oso hartu eman ona ditugu. Eta, bueno, gero, beste, orduko kantante gehienekin hartu emanak izan ditut, eta denekin onak. Leteren kasuan, aipatu izan da behar bada, bere itzalean edo, egon zarela ez dakit itzal hori bilatutako izan den, batzutan batek bilatzen du, gerizpe baten babesa. Horrela datoz gauzak, eta nerezako oso gauzak egiteko era ona zen, ni konten nengoen. Egiten genuenakin lasai. Tira, leteren hitzak musikatu izan dituzu, baina beste hainbat olerkarirenak ere bai. Ezin aipatu gabe utzi esote batera Lauaxeta. Bai, noski, Lauaxeta bai. Eta Lauaxeta ere, pixka bat aitaren inprimate egitik iritsi zitzaizun, okerrez balimanek. Bai, hori irentzuna duzu, bai. Eta hori Jose Anton Artzerei esker. Beste personaje ikaragarria, Jose Anton. Bai, harrekin, isturitzetik Tolosan barru izeneko liburua egiten ari zen, eta horren azalerako behartzun gauzak oso komplikatua. Ez dakizen bat argazki, hemengo jende importantia izan dako jendeak, Azkue, eta Lauaxeta, eta Sabino Arana, eta danak ondona horrelako kolas komplikatu bat eginda, eta hori egiteko gure horrei fotorituak ateratzeko, ditxiak ateratzeko, pentsatuzun gure imprimategian zela ingo zitula ondo. Eta horregatik inguratu zanara, eta Lauaxeta orduan ikusi nun nik lehenbizik aldi. Ordur arte existintzen zanik ere ez nekinen. Baina eta ordutik aurrera zerintzen. Azalura nolabait izan zen ate bat, zabaldu zizun mundu bat? Azala eta gero Jose Antonekin hitz egindakoa, eta bai, orduan enteratu nintzen. Zer izan da zuretzat Lauaxeta? Ara, personaje bat maitagarria, oso maitagarria. Nik diska egiteko erabaki hartu nuenean pentsatu nuen egin behar dut ondo, ez diot falloik egin behar Lauaxetari. Eta arduratu nintzen gauza askokin, esate baterako. Bere obraren ikuspegi ahalik eta kompletuena eman behar nuen diskan. Izkeraldetikan Bizkaera zen, nik ez nuen sekulan Bizkaera zitzekin, baina, bueno, eta orduan lagun batzu hiri eskatu nien, irakurri zezatela, netofoi baten aurrian, kantatu behar nion poesiak, ondo esateko. Eta horrelako mila kontu. Gero, azala, jo nintzen, Bixente Amesto irengana. Eta harrek egin zidan oso azal ederra politia, eta esan nahi dut, ua izan zen nezako, ez dakit nola esan, nik uste ua izan dena diskorik importantiena neria. Eta Angel Erzundiri entzuna diot, berak esaten du, Anjon Balberderen diskoa edo bere lana Lauaxetari buruzko inez balu, Lauaxeta ez zuen inorrek erzautuko hori ez da gila. Hori exagerazio pixka da, ze Lauaxetak bazitun lagun asko, eta bere garaiko jendeak ezautzen zuten asko. Noiz baite jarriko zuten behar duen lekuan, ez? Baina, bueno, lagundu nuena hori bai. Eta horrek asko arrotzen. Mugarri bat izan denaren zalantzarik ez dago, eta bada baita ere, aipatu duzun guzti horren erakusle ere, zure egiteko modu dotore horren erakusle ere, zaindu hori. Izugarrizko lana egin duzu, euskal poeten lanak musikatuta eta aireratzen, Lizardi bera ere bai, Lizardi ere esanguratxo izan da zuretzat, berezia, haure aitaren ahotik ezagututakoa? Bai, euskara ikasteko itxian, nire aitak jartzen zuen. Egin zituen magnetofoian batean grabazioak. Eta jartzen zuen musika de fondo, Brahms. Eta nire amari eskatzen zion irakurri zela Lizardi. Eta ura harri bueltak eman ez eta bar, hori ikasi, lagundu zion ikasten. Erraza izan da, Lizardi musikara ekartzea? Ez da oso zaila. Zailagoak badaude. Lizardik, ez dakit nola esaten da, baina bersuak karratuak izaten dira, beti neurri bera, eta horrek musikatzeko errestasunak ematetu.
poeta modernagoak egiten dut, neurria erabiltzen dute beste era batera, askozaz libreago. Eta horrek... Hor dago erronka. Hor dago erronka, bai, horrek zailtzen du asko xema. Baina erronka horren ere zara galditu, Arkaitzgano, Miren Agurmea be, Jule Goikoetxea, ekarri dituzu, musikatu dituzu, hauen poemak ere. Bai, horrela tokatu da. Tiraz beraz jakin duzu, bai atzera begiratzen, eta hor, euskal kulturaren altxorro horiek ekartzen, baina baita, egungo garaietara begiratu, eta hortik ere zer hartu, eta zer zabaldu, ez? Bai. Ara, hor gertatu da, Xabier hilta gero, ni izan nuen, ni umerzurtz gelditu naiz. Baina, bueno, utzune hori ez bete, baina, bueno, Angel Lertxundekin egin dut. Bere itzal azpilan edo errefusiatu naiz. Orain Lertxundiren gerizpean, horta. Bai, harrek eman dit babesa eta aholkuak eta denetik, eta oso hartu eman honak ditu, oso tipo ikaragarria da Angel Lertxundea. Idazle ona izatez aparte, personalki maitagarria da. Zuk zeuk ere, balen etxetik jaso zenuen gixan behar bada ez, aitaren figura horri berriz ere aipamena eginez, jarraitu duzu enpresan lan egiten, etxeko enpresan lan egin duzu erretiro hartu arte, uztartu duzu musika gintzarekin. Baduzu damurik musika gintzara erabat dedikatu ez izanarena? Hor beti dago aukera bat egin beharra, ez? Eta, bueno, ni oso gazte ezkondo nintzen, eta 3 alaba ekarri genituen bere ala. Bueno, 23 urtekin ezkondu, eta gero, 30 urte nituen erako edo, 3 genituen. Eta orduan aukera, musika hartu banu ogibide bakarra bezala, nik uste gorriak eta beltzak pasatuko nitula. Eta orduan ez duen hori egin, pentsatu nun nire aportazioa, naiz eta osoa izan ez, baina konpartitzeko zera ibazeola beste lanbide horrekin, inprentako lanak. Beste lasaitasun bat eman dizu hortaz behar bada, eta musikaz gozatzeko beste aukera bat, eta musikarekin beste bide batzuk irekitzeko aukera, garai batean izan ziteken baita autu politiko bat ere, euskaraz abestea bera ere Franco garaian bazelako. Bai. Bueno, dependenzi hori ez eukitzeak niri mandit libertatea gauzak bestera batea egiteko. Preokupatu gabe, beste alderdi hortaz preokupatu gabe. Tira, datorren hileko hitzordura etorrita, ekainaren 21ko hitzordu horretara etorrita, Victoria Eugenian izango den kontzertu horretarako, izango da, sari ematea, baina gero emanaldia ere bai, gogoz? Bai, gogoz eta eskertuta, mila esker ematen aprobetxatzen dut berriro ere, eskerrak emateko, danoi hori erabaki dutenei eta bai ilusioekin hau, kantaldi hori egiteko. Francisco Herrero izango duzu, biolinarekin, Iban Carmona biolontxolarekin, Joxan Goikoetxea akordeoiaz, eta Txema Gartes kontrabaxuan lagun hartuta, ez dakite repertorioa pentsatuta ote daukazun, zer aurreratzerik baduzun? Aurreratzerik, ara, nire kantetatik, noski, denborak ondo neurtuaz eta hartu dituzik kanta batzuek eta berri batzuek ere badaude, pare bat. Bat dagoa, nire arreba bateri dedikatua, Gerardo Markuletaren poesi bat, eta beste berri bat, behin edo bialdiz bakarrikan kantatu izan dutena, eta Miren Agurmeare beren beste poesi bat. Eta gainerantzekoak, betikoak ez dut esango, batzuk daude gutxite kantatu ditutenak, eta baina, nire hasieratik hasi eta hartu dituten kantak, hori, normal. Antxon Balberde, mila esker gaur gurekin izateagatik, plazer bat izan da, gure etxean izatea. Ez horregatik, eta ikusi arte ba. Hitzez hitz oinazea kantoka, kristaletan lambroa bezala, hitzez hitz kantoka, kondensa